Lehenengo hau gobernu onaren inguruan hasiko degera ziklo hau. Ziklo guztia kontestualizatu behar da bizigeran egoera sozioekonomiko horretan. Eta gobernu onarena zehazki herritarrek politikarekiko duten desafekzio hori, seguraski krisiak ere areagotu duena hori gainditzeko nik uste dut herrigintzan eta beste instituzioetan dabiltzan pertsonak, gizon emakumeak, pauso bat areago eman behar dutela garai berriei egokitzeko. Tolosako batzokian gaurkoan hitzaldia, Tolosako aldertikideen aurrean, gobernu onari buruz. Azalduzu pixkat gobernu on horrekin zer adierazi nahi duzuen? Gobernu honan ikuste Eusko Alderdi Jeltzalearen sinutako bat dela, ez? Eta ikusi besteik ez dago, guk urte asko daramagula kudeaketan, gestioan, ez? Eta kudeaketa horien emaitzak ezagunak dira, ez? Eta guk beti aplikatu izan dugu kudeaketa horretan gobernu onaren kontzeptua, ez? Behar bada ez erabiltzen den kontzeptu bezala, baina bai gauzak ondo egitearen aldekoak izan gea beti, ez? Eta gauzak gaur egun ezin dira gauzak edozin modutara egin baizik eta gauzak ondo egin behar dira. Eta eraginkorrak izan behar gea egiten dugun horretan, ez? Behar bada, egoera berriak bultzatu gaitu ere, hausnarketa bat egitea, ez? Ze, gauzak aldatzen di joazte, jendearen esigentziak eta beharrak ere aldatzen juten dira, eta hori kontrastatzea beti ona izaten da, ez? Zadela, gardentasuna dela, hurbiltasuna, guzti horiek gaur egun beti egon arren, zenik defendatzen dut beti eduki ditugun printzipio batzu direla, gaurkotzearen beharra edo nahia, eta pixkat horregatik gaude hemen, ez? Herritarrek agian politikariak urruti ikusten dituzte, geroz eta mesfidateago dira, zalantza gehiago. Zer egin behar du politikariak gertutasun hori lortzeko, jendearen parte hartzea lortzeko? Mani formulokiko banu, behar bada errez izango liake gauzak, ez? Eta egia esan, gauz zailenetako bat, eskuartean daukagun gauz zailenetako bada, ez? Hau da, erakundeek, politikoek, herritarrengana hurbiltzea edo behintzat hurbiltasun hori nola gauzatzen den, ez da erresa, ez? Poliki-poliki, geroz eta ekintza desborden gehiago eginez, partaidetza, jendeari bere ez da nahikoa gaur egun bozka ematea edo aukeratzea, baizik eta herriari hitz eman behar zaio, herria entzun egin behar da. Baina guzti hori, prozedura baten barruan, ez? Edo gauzak ondo egin behar da, edozin modutarare ezin dia gauz horiek egin. Eta nik uste, pedagogia edo kultura bat ere behar dela, eta hortan, lantzen hasi behar da, poliki-poliki aurrean zen emaitza batzuk lor ditzan. Deno dakigu ere bai, nik parlamentuan nik adibide batzuk baditut, guk legeak egiten ditugunean, edo badaude instrumentu eta mekanismo desberdinak parlamentura hurbiltzeko, ez fizikoki, baita, baina ez fizikoki, baizik, bertan ekimenak, aurrera ematen ditugun ekimenak ezagutzeko, proposamenak egiteko, irodikizunak egiteko. Eta iten bali mazu estadistika bat, zema jende sartu dan, igual, 32, 31, gehien baten 100, esatezu, orduan, jendiak ere, zein da jendearen interesa, ez? Horrena hori ezagutu behar dugu, ez? Oso horreixa da, egia da, oso horreixa da, kanpaina bat egitea eta sinadura bildu, baina hoi baino formalidade gehiagoko zerbait egin behar da, ez?